Yeah.
Domina bana eta denen arteako Copa Guerra. Intxaruko kataldekoa aitira behin domina jasotzen eta intxaruko kataldekoen izenean Copa Guerra jasoko du medaila eta presentatia. Horra! Ea ba! Zerro horra! Eta dana behar duan bezala bukatzeko Maggi eta Larra Indei baina ere Trunza talde bat izan da, talde bat. Barkatu, mitorik honek.